Jaia herria eta poza, badaukagu nola goza, tristuraz dugu ala ere, nahi gabe bihotza. Herritik urrun daudena, herritik urrun daudena, nahi ditugu elkarrekin, gurekin dena. Zubarutik ni kanpotik dira, herria indartzen ari da. Lehenbailen elkarri behar dira, presoak Euskadira. Maitasunak, elkartasunak eta erresilientziarako gaitasunak bere fruituak eman dituela azpimarratu nahi dugu. Gogorra izan da bidea, errepresioak zauri sakonak utzi ditu gugan, batzuk inoiz sendatuko ez direnak, baina errepresioak ez gaitu indargabetu. Komunitate gisa eta herri gisa aurrera egiten jakin dugu. Gaur egun, etorkizuneko ateak parez pare irekiak ditu Euskal Herriak. Etorkizunari begiratzekoan erronka berria datozela ikusten dugu. Komunitate bezala, herri bezala erronka berri horiei aurrea lantzea tokatzen zaigu. Garbi esaten dugu ez dugula inor atzean eta bakarrik utziko. Errepresaliatu bakar bat dagoen bitartean izanen du komunitate bat bere ondoan etxerako bidea egiten laguntzeko. Baina argi daukagu, ziklo politiko zaharra betikotzeko apustuan segitzen dutenek ez dutela lortuko guk gure indarrak agortuta dagoen ziklo baten logikaren arabera lotuta txikitzea. Etorkizuna helmuga askatasuna da, etorkizuna helmuga herria da, helmuga preso eta erbesteraturik gabeko San Ferminak, helmuga preso eta erbesteraturik gabeko Euskal Herria. Animo guztioi lortuko dugu. Hemen gaude eta espero dugu datorren urtean, bai, denak elkarrekin ospatzea, denak elkarrekin txintxin egitea, presoak eta kalean gauden guztiak. Euskal presoak!